Nostalgia bi plazara, Euskara, Euskara, Jalgia di plazara. 2013an diru partida egonda ere, Euskara Bideak ez du gauzatuko, eta beraz, Nafarroko gobernuaren diru laguntzari gabe geratuko gara ikasein ekako euskaltegiok. Alde batetik aldarrikatuko nuen beste behin, euskaltegiok egiten dugun lana, azken 40 urtetan zerbitzu publikoa egiten nahi gara Nafarroa osoan, 81 auzo eta herritan herritar helduak euskalduntzen ari gara, hori ere azpimarratzen genuen, ba, euskaltegiek betetzen duten funtzioa hizkuntza baten normalizazioan, helduak euskalduntzea, eta 11 inkesta eta ikerketek baiestatu dute zenbat hiztun berri azaldu dira, ba, euskaltegietan ibilita gero. Urtetako kontua da, Euskara Bideak eta Nafarroa Gobernuak ez dauka inolako plangintzarik ez euskaltegien lana sustatzeko, ez nahi duen herritar helduak euskaldun dadin. Horrez gain, urtetan oso diru laguntza txikiak izan ditugu, eta horten, hasieran esan duan bezala, 2013an partida egonda ere, ba, Euskara Bideak ez dugu gauzatu, eta zero. Hori da Nafarroko gobernuaren diru laguntza ikasteinekako euskaltegientzat.